Don Juan de Juntabara bat, mesio boten egun horretu, bertako abadia. Ak, torzen erkatu ez, ia bilbura, krisena joan balitxe, abogadu bat egana. Ani baietz, kuadri izan zaretzien da, ez diz, desibli izan editzen da bai. Joan, bilbura editzen da abogadu gara, krisena. Bai. Bera, indizioan ez da gerenik. Zela hu bizimodu izeten zan kriedana, zela hu egin beharrak, zure beharrak zeintzuk izeten ziren? Nire beharrak goxeko zazpietan antzeu, abogadoek ofesinek ikusen zian. Eta haik alfombrak eta haik lehen edo beharra, haik sakudu dute gabitxu, beste obrego egetatoko zuen erroi abogadori, garbi txaik... Orduan ofizina garbitzu leheko da behin. Apartamentu bi, haik garbitxu tibi, alfombra sakudu dute garbitxu, Briguetara, zubien di da, zepilaz, lustrien bitzu zuen da. Bai. Eta garbintza egin obredu eta torzenako. Bai, hori lehenengo beharra eta gero? Gero, arbuzu izan eta ez dena garbitzu osta bere, beste deskazaldi, ama bizi zien, neba bizi, anezien bizi zien, aboatu ere, utizarra. Eta beste mutil gaztea biarri joan dezan, non ibizen, dara joan edo, non ibizen. Dara joan edo, gorrezen edo, diarri ibizen, non. Eta ara joan dezan, gigurak perezan dortena. Bai. Etzia garbitzu. Erroke bat, plantxetako gara, erpega plantxe. Egurtu zen, bezkazia, etxeko kosineri hau zen. Kriera eta kosinere biek egoten zinen. Eta kosineria erroke garbitzu eta agetzen zuen. Kosineria eta gero bezkazia zabidu